Azkenengo bi garaipen horiek ez diguten gosea kendu, ez? Goserik ez badigute kendu. Hori da daukadan ardura bakarra. Gero bai beste multzo bat eta hor dago Sevilla, horren multzo horren buru, bai sailkapenean eta bai sentsazioetan baita ere, ez? Nik uste dut hogeita bi jokalari nazioarteko oso onak dituela eta horregatik azkenengo urtean ez dute galdu etxean. Partidu handia egin beharko dugu, orain arte egin dugun partidurik onena nahi badu zehose atera. Bigon irabazi gendun, baina Bigon gendun partiduarekin han ez du irabazi. Ematen badugu eta ez badugu emaitza hona ateratzen eta gauzak ondo egiten baditugu eta bukaera arte sufritzen badugu eta gure onena ematen badugu, hor ez dago zer esanik, baina pena igual partidu bukaeran esatea bitu. Ez dugu eman gure onena edo emate du jokatu dugula lasai edo lasaiegi edo gure bertzio on bat ikusi behar da bihar. Gosea eta beraien kontrajun, hori 10 minututan ikusten da.